ondo pasatzeko garai iritsi zaigu berriz ere gurekin delako Virginia Maraña, txalo bero Egunero, probaz berdinak egarrako ditut, eta fundamentuzko mutiletan eska behar dut, bai? Zeren Euskal Herritarrok jatorrak izatea ez gain, fundamentuzko mutiletan eskak izan behar geha. Claro. Eta fundamentuzko izatea zein behar da? Fundamentuz hitz egin, fundamentuz portatu eta fundamentuz jan ere bai, claro. Hori da. Eta, bueno, hemen, barrukiak gure kulturaren parte handia dira. Ze ona. Zu gainera esan duzu, Virginia, ze arpegi jarri duzuen, hemen ere beste arpegi bat daukagu, Ni orain oierra ez dala ez naiz guztiko. Utziko zaituzui 2 voluntario behar ditut. Beraz, Ea. nik aukeratuko ditut. Ona aurrera etorriko diren 2 lagun. Bai ala bai? Eta jake bustiko ez den, nik bustiko duzu zuzenean oier. Zatoz aurrera. Ala, vamos! Ze nahiago dezu? Txerriaren burua, arkumena, tripaki oie. Baina zertako, ez dut entzun. Lasai, entzungo duzu, baina zara bakarrik izango. Lagunduko diozu mesetez, Janire. Zatozu ere aurrera. Venga, euros! Bueno. Ze, jar zaitezte hemen, esplikatuko dizuet inbehar dezutena, bai? Bota. Prestaude gure barrukiak, ez gure, kulturaren parte handia dia orduan, nahi deguna da, zuek ere probatzia. Sardeska hartu behar dezute eta fundamentuz jan behar dezute, muinak, barrukiak, ze hongo da, ze pentsatzen dezute, egongo dela hemen izkutauta. Popurri bat, goxo. Ze? Hau putaia da. Galanta gainera, baina probatzeko prest, fundamentu bat daukazuela demostratzeko prest. Depende. Jan behar duzuena da. 1, 2 eta 3. Bueno. Egosita daude. Atxalde guztia ongia Julen Tabiokor sukaldatzen, arkume muinak egosita. Begira ze Venga, usaina ze, gainera. Ze ona. Usain doier mesedez, ze ona. Venga. Arpegi hori jarri gabe nik zuzenean jan egingo nuke, Oso usainoa, ka. Eta olatz, hemen dago. Olatz. Latza. Ze. Zuarrilla. Baina, oraindik ez eraman oso ruti platera, Ez Virginia. dut eramango ez. Nik eman beharko dizuet bestela zuzu hartuko. Egosita daude. Gatzez ere ondo daude. Zati txiki bat. Edo fundamentuzko mutiletan eskazizatez. Venga. Animo. Bat eta hiru. Venga. Hori zati txiki bat izatera ere ez da iristen. Begira, Oier. Horre balio du, Oier. Bat eta hiru. Ni ez nahiz fundamentuzko neska. Oier, beldurri gabe. Ez dago lotxarik. Venga. Oier. Tensioa bai galanta. Zeia nire, gabarroa. Ura edo dago. Bai, hori emango dizuegu. Bai. Ura eta nahi zanez gero, zerbeza bat ere bai. Baina lehendabizi hori. Lehendabizi muñak. Bat eta hiru. Janire ondo, Oier ere ondo. Txalo bero bat bieta. Guau! Oso no. Guau! Fundamentuzko mutiletan eska, Julen, zen, Zuk esan duzu, Virginia, gure kulturan oso errotuta daudela. Eta hori egia da. Hori gedelariak esan dute, Baina jateko kanora pixka bat behar da. Eskerrik asko, Virginia Maraña! Zuei, venga, gero arte! Txalo bero bat! Eskatuko dien nire ekipokoei, harrapa ditzatela Janire eta Oierren arpegiak, izan ere, oraindik ere, zenolako poema arpegiak dauzkaten, ikustekoa da. Baina, ze apuro klase daukazu, Janire? Eske horrelako janariak gorrotu ditut, baina pila bat. Kaso tomate pixka batekin ez da?